Orain dela hiru hilabete, Labairu jaunak eta bere bi teknikariek aurkeztu ziguten Tahoren inposaketa txantrean. Geroztik, behin eta berriz, Partido Socialista de Navarrarekin eta Navarra Sumarekin biltzen saiatu gara, beti ezetza edo isiltasuna erantzun gisa jasotzen. 5.000 sinadura baino gehiago jaso dugu. Nafarroako Arartekoa parte hartze prozesuaren aldea agertu da. Baina Navarra Sumak eta Partido Socialista Navarrak ez digute entzun. Baina hau ez da maila alkateak gure auzoan egin nahi duen inposaketa bakarra. Hirubide parkeari, auzolan sortutako parke horri izena aldatu nahi dio. Camino de Santiago deitu nahi dio. Maia jauna, noizbait geldituko zara? Partido Socialista de Navarrako jaun andereak, noiz arte jarraituko duzue beste alde batera iratzen? Benetan uste duzue txantrea mutu geldituko dela? Sinadurak ez dira nahikoa zuentzat. Ez da Nafarroako Arartekoaren iritzia, auzoaren ezetza. Ba garbi izan, guk parte hartze prozesu baten alde jarraituko dugu lanean. Eta jakina, gune urdinari ezetz borobila esaten.